Gaur berrian izurriaren kantoietan seriea martxan jarriko dugu. Koronavirusarekin lotutako testigantzak batuko ditugu aste osoan zehar. Gaur serie horren lehen pieza eskainiko dizuegu, Itziar Ituñori eta Aizpea Goenagari egindako elkarrizketarekin. Bi aktoreek gaixotasuna pasa dute eta euren esperientzia kontatu digute elkarrizketa honetan. Martxoaren 13an alarde errodajean erdian hasi zitzaidala holako estul tonto bat. Oso zikua, baina muku barik, oso arraroa. Esaten nuen, bueno, hainbeste koronavirus gorate bera, seguramente nire burua dabil hau eragiten. Nire zera, nire paranoia edo, baina keba, urrengo egunean ja sukarrarekin altzatu nintzen, sukarra hasi zen igotzen, gero piko pila bat, eta ja larritu nintzen, eta ba, bueno, jakinaren gainean ipini nuen produzioko jendea. Beitu, ni txarto sentitzen az, urrengo egunean okerrago, eta bueno, ba, hasi nintzen hiru egun egon nintzen sukarrarekin, eta gero joan zitzaidan usaimena eta dastamena erabat, eguneko euna, eta gozea. Ez dut lortu testik eiterik orain arte, ze lanean hasi gara ja aste hontan pasaren astean, eta bueno, lortu dut test bat egitea odoltantarena, ez dakit oso fidagarria dan, eta bueno, negatibo eman du, eta eman du ez daukadala, zera, antikuerpos, esaten dan, defentsarik ez du, oso gauza raroa, ze badakin nik pasatu dodala. Biok serie berdinean geunden, batera kutsatu ginen, horretik esaten dut, somorro berdina genuela. Etorri ginen Donostia, justu itxi baino lehen. Eta iritsi nitzanean, ja, baneukan alako gorputz griposo moduko bat. Eta esan nun, senarra arriskukoa denez, esan nun, ni, ez esan dut, gelan sartu behar dela, gelan sartuko nahi. Eta etxean esaten ziaten, baina, bueno, nekatuta zaude, alako paliza kotxian, tal. Eta orduan beti aitzakia bilatzen dituzu. Eta orduan sartu nitzan gelan, hasi nitzan sukarrarekin urrengo egunean, sukarra inoiz etzan oso altua, baina ezin dizuet, deskribatu ze nolako buruko minak euki ditu. Da, nire biltzai guztian ez dut olako buruko minik euki. Hain ziran fuerteak, nire familiak ikusten indun, ze komunikatzen nintzen WhatsApp bidez, erabaki zutela ospital batea eramango nindutela, oza, ingresatu ingo nindutela. Eta nik ez. Eta beraien artean ja itzein zuten ni ingresatu inbar nindutela. Konturatzen zara, medikuek ez daukatela ere ondo kontrolatuta, nik adibidez nireari aipatu nion usaimena eta dastamenarena, da hasieran flipatu egin zuen. Ja. Claro, esan entzuten, gero ja deskubritu da, ba, bueno, nahiko ezaugarri nahiko potentea dela oso zehatza gaixotasun honena. Usaimenarena oso kuriosoa zan, esaten zizuten, desinfektatu behar duzu dena, tan. Senarra preparatu zian botila bat lejiarekin, benga, ta. Eta nik esaten, jo, ez senarra daukaten, ekatzi laporra, nire senarrak ze lejia gutxi jarri didan botila honetan. Ez zenulako usain zan. Dena, txuri utzinu, dena, ala. Ez neukan indarra hundirik, hori ere, faena bat zantzen, behin eukiko kasilua etxian. Egoteko, eta ez neukan indarrik. Ez egia da, hori egia da. Zantzik. Epena. Baina, bai, niri, ni honaiz, hilabete terdi gelan sartuta, hemen, gela hontan. Uh-huh. Bai. Eta montatu nun, esate izuet, militarra naiz, eta beti pentsatzen nun, jo, ze suertea daukaten. Dauzkan, nire seme alaban, nire senarra etxean, denak etxean daude, nire aizpa, nire ilobak, oza, denak etxean daude, hori bai, ateratzen itzan komunea, eta, la COVID! Eta nire senarra, maskarilla, fras, desinfektatzen. Egonda gainezka eginda. Gainezka eginda. Ni ibili nintzen, eman zuten telefono horretara, osakidetzaren telefonora, deika, baten egon nintzen, bi orduz
Bi orduz, musikita hori entzuten, eta eskegi egin zidaten, eta konturatu nintzen, ostra, ze ari da gertatzen hemen. Ze ari da gertatzen. Eta, bueno, gero ja egia da, gero ja ez dakit, antolatu ziren hobeto gauzak, edo niri ja ditzen zidan, nire medikua egoten zan gainean telefonoz, eta, bueno, ba, pendiente, baina egon dira, era saturatuta, hori da nik igerri dudana. Ulertu behar deu, nik ez dukela jakingo nola gestionatu. Medikuak egon dira iritsi zaie informazioa iaia jendeari iritsi zaigun maila berdinean. Osea, izan da karrera kontrarreloj bat denontzat. Ulertu behar dugu jende asko gerala eta kasuistik askorekin da nik imaginatu dezaket bai medikuek, bai osakidetza, bai ambulategian ze bombardeoki duten beharra zuen jendeak, paranoikoa zan jendeak, sintoma beste situazio eta gaitza zaukan jendeak. Osea, denak asistentzia normal, saturazioa itzik esaten duen bezala, saturazio desbordatu bat. Eta informazio gutxi, baina ez informazio gutxi partekatu ez da. Ez que torri zaigu, osea, etortzen zaizun bezala, belarrondoko bat, esaten duzu gelditzen zarela, eta esaten duzu barkatu ze pasada, pixka bat horrela da. Eta nik sentitu deten, ba eukidet, esate baterako lagun sarearen babesa. Hori izan da, Ober. Osa, lagun sareak nola eukizaituzten babestuta, galdezka, zer da, osa, hori izan da oso fundamentala. Ez dakizunean ezer da, hori da, bentugarri. Ez dakizunean zer gertatzen nahi zaizun. Eta azten zara gainera karo, basaurin eta kasualidades gure auzoan hildako pilo bat egon da. Bai. Lagun minen gurasoak, bueno, olako gauza potenteak ikuste dituzu inguruan, eta gainera, konstiente zara zuk badaukazula. Uhum. Eta zabiz, gorputzari, bueno, entzuten, haberse kontatze dizun, norantza doan, eta ezer ulertu barik, adeko zu bildur puntu hori, gero satura zinio pilo bat etorri zan, telebistatik, azkenean zan denbora guztien koronavirusa buruan, ametxe egiten duzu, horrekin, bilatzen duzuzuk interneten, haberse, ze gertatzen dan, ze informazioa jakiteko, haber, norantzasoa zen. Uhum. Baina, apurka-apurka, hasi gara gauza gehiago deskubritzen, eta behintzat orain, bado informazio gehiago, eta, nik behintzat jarretzen nire neurriak hartzen, maskaria kale ateratzen da izen bakoitzean, gela, zaizer, eta, bueno, bilkurra gazbez, ezin da bizi, baina beti... Baina gu izango gara, itzia, seguruna, gehien, oza, nik kalera joaten naizen da, esate, bueno, nik ez nuke maskarilla eman behar, berez, baina maskarilla, ez garbitu. Ez da ere, eta. Zunean, buah. Ostras, ez dut inori behau kontagiau. Ez dut inori behau kontagiau, eta akordetan azbaten portalean ibili nintzela, igoten, zela, pasaman osata lotuta, eta gero konsinti izan nintzen, hartu nahi lehia eta trapu bat, eta rarras dana garbitu. Olako gauza bebaik. Ze ahuldet eta ze ahuzkor garen. Konturatzen za, papatean za, konsiente hortaz. Eta zenbat aldaketa egin behar ditugun. Hori bebaik. Baina ez da gilortuko dugune. Ena honi oso positiba horretan. Rodajeat, grabatu egiten dozu eta zikera, ja arrankatu dugu aste hon. Baina antzerkian eta dabilen jendea, edo kale antzerkian, edo zuzeneko emanaldiak dituztenak, oie, jai daukate. Beste artista batzuk, hori da, ondino, nik ez dakit, ondo ze konponketa edo zer egingo dan. Horrekin problema hori
horreri aurre iteko. Itxialdi honetan, oso kuriosoa izan da kulturaren beharra zein, eta hori aldarrikatzen zen, ez? Kultura ze beharrezkoa dan, eta zenbat entretenitu gaitun, edo zenbat pentsarazi digun, ez? Ze kultura kritiko bat ere oso beharrezkoa da. Baina, karo, konturatzen zera, hori aldarrikatzen dala, baina neurri handi batean kultura hori partekatzen da eta sortzaileek behar dute partekatu, ez? Ze hori inherentea da, sorkuntzari inherentea partekatu behar duzu. Baina horren atzean ez dago inoiz pentsamentu bat kultura horrek euki behar duela sustengu ekonomiko bat. Eta ez sustengu ekonomiko askotan industrial estandar bat. Euki behar du beste motua bateko sustengu ekonomiko bat, ez? Eta hori da pixka bat kezkatzen zaituna, ez?